sare datu da, eratu da. Antiguan, auzoan iraunkorki egonda forma ezberdinetan eta forma ezberdinetan egoten ere jarraituko du presoen etxeratzen aldeko dinamika bat, eta oraingoan ba beste forma bat ere hartu du sare osatuta. Dinamika ireki bat mantendu nahi du, dinamika bat zeinetan helburua ez da ez dakizten bat bilera egitea, baizik eta urtean 4-5 ekimen potente egitea. 4-5 ekimen potente, alik eta anitzenak, alik eta masiboenak, eta azkenean pertsona ezberdinak presoen etxeratzen aldeko dinamikan bat egitea helburu dutenak. Gaur egun orotara 215 bat preso egongo liratezke, 30 emakumezko eta 185 gizonezko. Euskal Herrian gaur egun 52 preso daude, hori badala pauso garrantzitsu bat, eta azkenean ematen ari diren pauso garrantzitsu hauetan, esaten dugunak, bai Andaluzia, Valentzia do Galiziako kartzel eta kartzela kustutzea ondo dago, baina azkenean benetan eskatzen duguna da Euskal Herrian egotea, eta 52 preso egotea Nafarroa edo EAeko kartzeletan, ba, pauso garrantzitsua da, eta irutzen zaigu bide hortan aldarrikapenak hortik jarraitu behar degula. Estatu Espainiarrean 128 presoa aurkitzen dira guztira, eta bakarrik 15 daude gaur egun lehenengo graduan. Ia guztia, ia beste guztiak bigarren graduan, eta 12 preso hirugarren graduan aurkitzen dira. 11 preso dira oraindik urrunduenak dauden kartzeletan daudenak, hau da, Valentzia edo Andaluziako kartzeletan, ze Galizia ustu zen duela aste batzuk, eta bueno, espero duguna da, pues datozen asteetan kartzela horiek bai Andaluzia eta bai Valentziakoak ustutzea eta preso guztiak pues Madridik gorako edo kartzeletan egotea. Gertatzen ari den fenomeno bat ere bada, presoen egoera urrun bizi duten jende askok ulertzea konponduta dagoen arazo bezala. Baina presona ja konpondu da, baina hori ja konpondu dute, hori entzun dugu askotan gaia ezagutzen ez dutenengan, ez? Eta gure helburu nagusienetako bat da jende horrengana iristea eta jende horrek ulertzea hori ez dela egia. Oraindik pauso asko daudela emateko, pauso batzuk eman direla baietz, baina oraindik bidea tamales luzea dela preso guztiak etxean egotekoa. Urkoekin eta bere semearekin, batez ere bere semearekin telefono hitz egiteko baimena ez zuen lortu 2011 urtera arte. Semea ja 14 urte zazkan. Lehen 2 urte eta erdiak kartzelaz kartzela ibili zuten, kolektiboko beste kideengatik bakartuta. Kartzelan sartu zutenean isolamendu erregimen oso gogorra ezarri zioten. Jazarpenari erantzuteko eta egoera jasankaitz horri aurre egiteko 8 egunetako eta 7 egunetako bi gose eta egarri greba egin zituen. Behin betiko zigortu zutenean Reoko Pariseko kartzelara eraman zuten. Hor bizi baldintzak erabat aldatu zizkioten. Frantzian 20 urteko kondena jasotzuen eta hoietatikan ia 15 osoak bete zituen. Frantziako kondena amaitutakoan 2019ko irailaren 4an Espainiaratu zuten. Bere aurka 12 estradizio eta euro agindu zeuzkan. Espainiaratuz geroztik 3 kartzela ezagutu ditu: Soto, Abila eta Alcalá. Sotoko isolamendu moduloan hilabete luzeak eman ditu bakardade erabatekoan. Kartzela osoan zegoen emakume bakarra zen. Besteren artean sexu jazarpena ere jasan zuen ordenantza lanak egiten zituen preso batengatik. Destinoa Abilan dauka, baina epaiketak direla eta Madrilera eraman behar izaten dutenez, atzera eta aurrera ibili dute joan den urteko uztailaz geroztik. Dagoeneko 7 aldiz epaitu dute. Bitan errugabetu duten arren, bere aurkako urte askotako zigor irmoa dauka. Datorren epaiketa data irailaren herrialdean dauka. Orain Alkalako espetxean daukate, bertan Jaione Jauregi, Belgikatik estreitatu zuten kidea dago berarekin. Isolamendu erregimena albidetzen duen 10. artikulua kendu eta gero erregimen arruntean dago. Hala ere, iazko martxoaz geroztik, COVID-19-aren aitzakiak ezarritako neurriak direla eta kanpoarekiko eta urkoekiko harreman erabat aldrebestuak izan dira. Une honetan ez dauka aurrez aurrekorik, azkena abenduan izan zen, astean 8 minutuko 12 dei egin ditzake eta 2 gutun igorri. Alkadan dagoenetik gutunak atzerapen handiz jasotzen ditu. Gurasoak ez ditu ikusi,
joan den urte eta erdian. Epaiketarik ez dagoen artean Zaballara ekartzeko eskaera eginda dauka. Horrela, besteren artean gurasoekin elkartzeko aukera izango lukelako. Espainiako gobernuak Europako hirugarren herrialde batean betetako zigorra Espainian aplikatzeko zuzentaraua egoki aplikatzeak bere zigorra asko murriztuko luke. Hasierre datorren astean 19 urte ingo ditu barruan dola. Lehenengo urteak 8 batzutan azkenen galtzen dugu kontua. Ez badia aste benetan behiratzen. Ba, Frantzian ibilinan, aurrea eta atzea. Han ezagutu ino orduan, lehenengo bi urteak Parisen egin zitun, Parisen inguruan. Fleugin, Santen eta inguruan. Eta gero ibili da, Villeneuve-sur-Lot, Agen, osea, pasitik bera, iazan, leku desberdinetan. 2009an, Espainia hartu zuten, Bia, gu hor bai izan deula zortea, zebe Frantzian egindako urteak, hemen kontutan izaten edo, orduan gu bai gehala hortan zorte duenak ez. Eta Sevillan egonda baina arte, datoren astean pentsatzen den mugituko dutela. Isolamenduan, esaten duela, petzen unia lehenen gora duela eta isolamenduan ez. Duatzen nahi zondela hilabete batzuk atea zituzten ean isolamentutik ez. Gizto da aldaketa izan zen, ze beraien modulotik beste modulera, oza, hori bakarrik izan zen beraien zen, oza, zulotik lehenengo solairuan gaude, ez? Beste zuaitzak ikusi, beste... Oza, hortik ateatzea izan zen, izaten, ostras, hortik atea dute, eta hau beste, ez? Aldaketa itzela izan zelako. Eta den bigarren gradura, eta salten zenitu nian, ez? Bigarren graduan dazkaten baldintzak, aurrok asteburuan ebitzen berarekin, azkeneko bidai luzea inun, eta esaten nion, ostras, prestatu beharko dezuzue burua, zein beste urtetan bakarrik, baina zeldan bakarrik, orain beste norbait jarriko dut ondoan, ordu pila da kanpoan, pres eta pozik hori bai, eh? Baina, ostras, lanketa potentea datorkio. Bueno, dakizuen ez, 2007an atxilotu zuten, eta orduan okainan sartu zuten, eta han egonda 13 urte luze, ba, estatuko, ez dakit zarrena dan, edo zarrenetariko da, ba, suposatzen duen baldintzekin, eta pandemia erdian, ba, helduetxora eraman zuten, guain helduetxon dago, Santoñan, hor Kantabrian, hemendikan ordu eta gutxira, eta aldaketa ondia izan da, onerako, egia da aldaketak bueno, psikologikoki asko afektatu ziola, amets gaizto asko izan zituen, eta gaizki pasatu zuen, naiz eta iruditu, ez? Ba hemen ba Kantabrikoan, hemen ondoan egoteak ba hobetuko lioke, baina egia da bolada batean moldatzeak eta inbeste urte hor okainan egon eta gero ba kostatu zitzaiola, ez? Bertara moldatzea, baina bueno. Claro, pandemiarekin ba hori. Ba, dakizunez, bisak kendu zian, bis intimoak, bis familiarrak. Orduan, bueno, okainan bazukan aukera bideo deiak egiteko, iratxerekin egiten zituen, bere maztearekin. Bueno, ba, astean altzanean, okainako konexioarekin eta hor zeuden, ba, espezialista horiekin, ba, egiten zuten lazutena, batzutan mosten zan, beste batzutan ez dagoen aukerarik, baina, bueno, bintzat saietzen ziren komunikazioa, ba, bideo deiekin mantentzen. Orain ez dagoat, bueno, ez dago ez bizik, bideo diarik ez da, badozkat ere bai, hori 12 dei, astero, 5 minututakoak, baina momentuz bizak oraindikan ez daude. Egia da, izan ziala, lehenengoetarikoak txertatzen. Horrek ere, atentzioa daitu zigun, baina, bueno, bitxertuak jarrita dituzte, heldu soko presoak, baina alere oraindikan ez dute baimentzen jendea sartzen. Bigarren graduan dago, momentu honetan, baltzero, baina, bueno, baldintza honarekin, nala, ez dagoela beste inorekin zeldan, ez? Normalan bigarren graduan ja, ba, elkartu egiten dituzte zeldetan, eta bera bakarri dago, eta hori, ba, ondo dago, ez? Beste pertsona batekin egotea, preso sozial batekin, ba, segun norekin tokatzen zaizun, bueno, komplikatua izan daiteke. Eta helduzo eraman zutenean, preso politiko bakarra zegoen, Emiliorekin egon zan, eta momentu honetan 23 euskal preso politiko daude helduesan. Kopuru handia, hoien artean Arkaitz Agot ere, nire beste lagun bat,
Eta, bueno, baltsero eta oso ondo moldatzen dira, eta eskerrak horpina egin dute, eta beste batzuekin ere bai. Baina, bueno, nahiko kezkatuta daude, funtzionario guztiak hor dagoen kopuruagatik, eta kontatzea idaten agati, ba, nahiko tentsio nabaritzen dute, nahiz eta bereiek izan, ba, igual, oberen portatzen dianak, ez? Baina, bueno, tentsio hori badago. Bueno, bazkaldu eta hori, ba, egiten dute jantokian, eta aukera daukate ateratzeko, eta, bueno, gila da, heldu oso espetxe bezala, ni jun nintzanean aluzinatu nuela, ez nola, itxasua daukan, eta zetoki privilegiatuan dagoen konparatuta Okainako espetxearekin eta bueno, beste hainbat espetxeekin, ez? Eta egia esan da oso pozik dago eta janaria ere ez da kaster ikusirik beste toki batzuetako janariarekin. Eta bueno, aukera dauka ere bai baimena eskatuta, ba polikiroldegira jotea, hainbat tailer egiteko eta ordun ba hobekuntza handia izan da gerturaketa hau, ez? Eta momentu honetan informatika eta inglesa ikasten ari da, osea que bueno, bada zerbait. Eta hori ba itxoiten bueno, ba ber bisak noiz berreskuratuko diran eta balintzak noiz hobetuko diran, ez? Baina bueno, mintzat gerturatzea ba hobekuntza handia izan da guztientzat eta ja moldatu da eta askoz hobetu nabari zaio, ez?